Ongietorri eta eskerrik asko etortziarren. Martxoak 8 lantaldeko egitarauan barruan atzo Emonjako hasiera erakusketan irekierakin eta martxoan zehar beste hainbat ekimen egongo dira. Eta gaurkoan Olatze González Bautizketa eta Amets Castrejana Fernandez lagunduta Olatzek argitartutako raketisten inguruko liburu aurkezpen solasaldisa piko dugu. Hauten Eibarrek be jaso dau ez, Kireo Liriaren izendapena, eta testuinguru horretan bekartzean nahi genduan pizkat genero perspektibatik zer izan garan eta zer garan eta zer izan nahi dugunan inguruko hausnarketak. Eskertzen dizuet niretzako oso gauza berezia da hemen Eibarren egotea, ze Eibarra esken finean da erraketistaren munduan erraketista gehien eman duen herriak, eta horregatik berezia da niretzako.